Lara Izagirre, eta gutxitan aipatzen dana, Gari Zurieta. Bai. Ez dut sekula entzuna bizen hori. Ez? Ze polita ban. Bai, Da amana izango da, imaginatzen dut, horri berreferentzia egin barko jago. Bai. Askotan aukin dut zalantza hori, ez? Zelan deitu nire buru, ez? Baina zizien ja Lara Izagirre, eta Gari Zurieta hain luzea izen da, azkenean holan geratu zen Lara Izagirre, baina benetan, noski baietz. Gainera oso polite da bizena, esan nahi dugu garia zuritu, garia zuritzetik dator. Osa que... Bai. Gari zuritzaile asko izango zen duaz, igual zure aurreko belaunaldietan. Bai. Eta begitu ginen horra bizenak begitzen dozun leku horretan, eta oso gitzi gauz Euskal Herrian, eta badauz Hego Ameriketan badauz, gehiago. Igual bertatik joan dakoak edo... Bai, hori da. Dana da, bigarren abizen horrek badauka zure koizpenetxeagaz zer ikusirik? Bai, hori da. Garisa. Garisa, nonde atorreko jentzen, Gari Zurieta eta Izagirre alderantziz jarrita, ez? Ondo. Por cierto, ekoizpenetxeaz ari gara, Lara. Zeuk esaten duzu ekoiztetxe gazte eta independentea zariela. Bai. Zer da gazte eta zer da independente izatea, bintza zinema munduan? Bueno, gaztea ez dekogulako ibilbide oso luzea oraindik, eta independentea pelikula, ez dakizelan esan, modu independente baten egiten dugu zelako. Askatasuna dekogulako erabakitzeko zer egin eta zertan sartu. Eta horrez gauz oso lotuta industriako beste tentakuloi. Orduan, zeintzuk dira tentakulo horrek? Ez dakit, batzutan pelikula direnean oso handiak, helburua danean arrakasta lortzea, publiko zabal bategan heltzea eta daudenean horrekoiztetxe erraldoiak atzean erabakitzen dutenak egileen gainetik, eta hori, gu gauz, gure erara gauzatxoak. Zuek igual gehiago kontinenteari baino, edukiari, emoten dutzazue garrantzi gehiago historia kontatzeari, eta igual askotan produktora handiak edo proiektu handiak batzutan igual edukietan edo historia kontatzeari igual aiztu egiten dutzie produkzio handiagoak egiten dienen eta ez dakit, Nik uste dut, garrantzia emoten dut, mundu guztiek emoten dut garrantzi edukieri, baina hori baino gehiago da egiteko moduak desberdintzen gaitu, zelan egiten dozu zen gauzak. Eta helburua, ez? Azkenean aukera gitzideko guz pelikulak egiteko eta egiten dugu zenean saiatzen gara gure erara egiten eta helburu zehatz batzuekin, baina ez doazenak agian zine komertzial horrek bilatzen duen horrekin, ez? Dana dela, ez dakitean nik apurtxo bat, atzamarra horre begian sartzearen, igual independenteak sari eta lan nahiko independenteak egiten dozu ez, igual gazteak bezarielako. Igual iritsiko da eguna independente izateari utziko dutzazuena? Ez nauzio. Zorionez eta zoritzarrez hain txikiek izan da eta dekoguzen baliabideak ez dut uste inoz aukingo dugu zenik baliabideak koiztetxe erraldoi bat izateko eta beste mota bateko filmak egiteko. Nik uste jarraituko dugula independenteak izaten, gero izango gara zaharrak eta independenteak izaten bagara. Sorte hori badaukagu ez, ibilbide luze bat egitearena. Danala, oin ibilizarela horren inguruan, igual ez daukazuela almen hori edo ekoizpenetxe handiekin edo produktor handiekin eta ibiltzeko. Niri kurioso egin jatan, beste elkarrizketatxo batetik, solasaldi bat izan eman Leire Apellaniz galdakostar batekin, senyor eta senyora ekoizpenetxea duen horrekin, eta konturatu nintzen, euren kasua izan zen hau, Berlinaletik bueltan etorri zela, Berlinale koprodukzio jaialdi erraldoi hau, Euskal Herriko ekoizpen etxe txiki batzuk izan dira bertan. Horrelako koprodukzio handiak bilatu nahian, eta pelikulak, alde batetik, babes ekonomikoa lortzeko ere, eta beste ibilbide bat egiteko asmoz. Ez dakit horrek produktora independente izatera jarraitzera eramaten zaituen, edo independente izaten jarraitzeko babesa ekonomikoa emoten dutzu Berlinalen sortu daiteken lan harremane batetik, ala horrek eramaten zaitu lan merkatu multinazional handi eta ez dakit nolabaiteko dependentzia sortzera. Nik uste dut azkenean Leireren ekoiztetzea edo gureak, dekien tamainoak az direla hemengo bertako ekoiztetzeak ez deko guzenak
langile larregi errez dekogula gure esentzia mantentzeko eta askatasun hori. Orduan proiektu bakoitzerako bai aurkitzen dozu, bai Berlinalen edo Zinemaldian edo dozein lekutan, beste ekoiztetxe handiago batzuk proiektu zehatzak egiteko agian, edo beste aukera batzuk emongo dutzu zen banatzaileak edo dana delakoa, baina nik uste gero erabaki pertsonala da. Filme hori amaitzen duzu eta hurrengoan zer egingo dut, ez? Baina nik uste bai, aukera bat dala egiten duzun hori. Bide komertziala eta filme handiak egite aukera bat da, eta orduan hartu aldozun bidea da, edo beste aukera bat da. Dana dala, klaro. Igual, solasaldiago entzuten da bilenak, esango dau. Orduan, lararen ekoizpenak eta izango dira txikitxoak, milaka euro batzuk, baina ez, hala ere, ekoizpen txikiak badira be, milioiren bat euroko ekartzen da. Oazen, pixkat galdera gordina da, apuret itxusia da, baina horren inguruan beberba egin behar da, eta ez dakien ari behar saldu, milioi baten inguruko aurrekontua sari garela. Claro, ekoizpen etxe txiki batek, zelan lortzen ditu baliabide guzti horrek? Bueno, lan asko egiten eta hor dekozuz baliabide pribatuak eta publikoak. Eta saiatzen zara, telebista kate guztiei atea jotzen, gero antena eskubideak saltzeko, subentzio guztiak eskatzen dozuz, bai hemen Eusko Jaurlaritzan, gero IKAan, kanpoanko produkzioa badaukazu beste herrialde horretan ere bai, eta purka-purka denen laguntzarekin lortzen dozu dirua filmea aurrera ateratzeko. Eta badago mugimendua, badago ikusten dozu gaur egun badagoela, bai erakunden partetik, berezik erakunden partetik egin daigun barba. Badago laguntzeko asmoa eta bertako produktuak eta sustatzeko asmorik badago, ikusten dozu? Nire iritzi pertsonala da, bai hemen Euskadin eta bai gero estatu mailan, zinea ez dela baloratzen mundua eraldatzeko erraminta bat bezala. Edo munduari erakusteko nolakoa garen euskaldunak, adibidez. Eta orduan inbertsioa da txikia. Eta nik uste dagoela talentu askoz gehiago dagoen dirua baino. Eta orduan borroka oso latza izaten da eta nire iritziz oso onak diren proiektuak batzutan ez dira egiten. Edo urte bitan egin aldozun proiektua luzatzen da eta egiten dozu 10 urtetan. Eta ez dakit, ni ez nagoelako hor, nik ez dakit zer nahi duten politikoek, ez dakit zer nahi duten izatea euskal kultura, baina ni egongo banintza horre aginduak egiten inbertzia izango zen askoz handiagoa. Zinean bakarrik? Zinean, kulturan. Kulturan. Gero begiratzen baduzu zenbait industrietan inbertitzen den dirua, lotxagarria da, guri alderatuta. Bai, eta gero gainera esaten deuzkue, gu diru laguntzetatik bizi garela, eta holako gauzak eta oso itxusia da. Ze benetan, zineak lortzen duen dirua baino gehiago ematen dutzugu gero bueltan herriari. Ze jente hori hemen bizi da, pelikulak egiten gauden bitartean, bertako jatetzetara doaz, eta azkenean, eta soldatak direz. Zinearen diru gehiena doa soldatetan, eta hemen egiten dugunok taldearen ehuneko handi bat dira bertako langileak. Dela, badago kontua soldatak aipatu dozuz. Pelikula bat grabatzen ari zarenean, aktore horrek dudagabe hemen bizi dira, hemen kontsumitzen dabe. Baina gero badago, beste kontua niretzako oso importante dela, bai behintzat edabide publiko esari garenean, gauza publiko ez, izan hezkuntza, izan osasuna, baita pelikulak ere, badago gauza bat gutxitan aipatzen dela, eta inbertsio sozial bada, ez? Ez dela, ez nik pelikula baten milioi bat euro gastatu dut, beti ere berba hori izaten delako, gastatu dut, baina gero ez dator bueltan herrira. Bai, kultura ere inbertsioa delako, ez? Azkenean, pentsatzen dozuenean, ze herrialdek egin duten apostua zinearen gatik, Frantzia dekogu ondoan. Eta zine frantzesak egin du asko munduan, Frantzia
ezagutzera emateko, adibidez, ez? Eta beraiek sortu dute sistema bat eta sartu dute beraien kulturako gauza garrantzitsu bat bezala. Eta orduan daukate sistema bat, non ematen dioten diru asko, baina bebai sare osoa amaitzen dute. Orduan, Frantzian egiten diren pelikulak, Frantziako zine aretoetan, presio merke batean, oso errazak dira ikusleentzat ikusteko. Eta sarrera bakoitzetik euro bat doa zine agentziara, eta beti daukate dirua, pelikuletan inbertitzeko. Orduan da borondatea, azkenean filmografia bat izatea da esatea nortzuk garen. Eta hemen jente asko da eta oso desberdine pelikulak egiten, eta uste hori dela aukera bat ez genukena galdu beharko. Agian orain bagaude, baina hemendiko 20 urtera dago beste tendentzia bat, eta ez da sinema hor gori-goria, ulertza estezu? Orduan, ni ustez momentua pasatzen ari da eta benetan ausardia falta da. Sinema da bizi dugun egungo egoera kontatzeko, fikziotik izan edo ez, gaur egungo egoera kontatzeko ikuspuntu bada. Zinea egilearen ikuspuntua du da gabe, ez da? Eta biharko egunean agian zer izan garen ulertzeko pelikulak ikustea ondo etorriko da. Bai, baina nik gaur egun ere, momentuan beste batek zer pentsatzen duen dela hau edo zer izan zala hau edo zer izango dan edo, baina hori oso pozgarria da, beti, eta laguntzen deu, gizarte bat sortzen. Eta ez dakit, nik ikusi dotaz pelikulak niri bizitza aldatu doztienak, eta ez da broma. Eta dira nire bizitzako gauza oso garrantzitsuak, ez? Baten bat? Zein? Baten bat, ez dakite. Txipa aldatu dut zuenak esan nahi duzu? Txipa aldatu doztienak. Pelikulen bat ikusi eta... Bai, edo bizitza ikuspera igual? Bai, nik ikusi nuenean Lost in Translation, nik erabaki nuen zein izango zen nire lanbidea, momentu horretan. Ulertzen, orduan, eskerrak Sofia Coppolak lortu zuela bere pelikula horrera egitea, ez? Baina agian gero nire pelikula bat ikusten duen gazte batek pentsatzen du, nik ere egin dezake zerbait, ez? Eta aukera hori ezin da galdu, eta oso zaila da. Karo, orain dirua lortzeko eta hori dena beti da lehiaketa oso itxusia edo, bueno, ez dakit, niretzako oso konplexua, ez? Zer da hobea, ez? Nire ustez ez dago pelikula bestea baino hobea dana, eta uste dut denak direla beharrezkoak, eta batuketa horrek sortuko duela zeuzer polita. Bai, baina beti dago baten bat hobea, esan edot, lehiaketak dauden momentuan edo sariak dauden momentuan, eta zuek ere sari horietara aurkezten zaetenean, edo aurkeztu gabe sariak emoten deutzuenean, hor ari zara joko horretan sartzen, ez da? Hori, hortik ies egite ez dut uste erreza egingo jatzu denik. Bai, baina azkenean askotan pentsatu dut horretan, ez? Eta zer egiten du pelikula bat ona izateak edo ez? Sariak jaso dituela, edo ez, pelikula ez da aldatzen. Pelikula da. Orduan nire ustez pelikulak dauz guzti horren gainetik. Errekonozimendu bat badeko zu, ikusle asko badoaz, hobeto, ez, mundu guztiarentzat, baina horrek ez du esan nahi gehien ikusten dien pelikulak onenak direla. Nire ustez ez. Baina bai badau zerbait, badaude gauza batzuk agian neurgarriagoak direnak, ez? Hori takila, ez? Bai, publikoari gustatu zaio, milioika ikusle joan badira, zerbait dauka pelikula horrek. Eta zentzu horretan ona da, horretan. Claro, bai, reggaetoia ere asko entzuten da. Bai, orduan, baina nor gara gu erabakitzeko gauza bat beste baino bea den. Horregatik esaten dut, ez? On behar da reggaetoia, on behar da musika klasikoa eta on behar dira pelikula asko. Eta bai, nik horregatik, ez dagoelako ezer, badago jentea egiten duena sinema bizitzeko, baina bardin zaiolako, bardin zaio. Horra maitu dugu eta egiten dute pelikulak eta berdin zaizkio. Hori ez, baina dagoenean norbait historio bat kontatu nahi duena emai oso aukera. Eta batzutan oso gatza izeten da. Gero egingo dugu berba, zuk kontatu duzuzan historioen inguruan, eta oraintxe grabatu duzun beste azken honen inguruan, baina gauzatxoa komentatu gura nintzun, galdetu gura nintzun, harritu egin nagoelako, zuen ekoizpen etxean, garizan, umeen kastinetako atxinak,
eta filmentzako komunikazio digitala begiten duzuela, askotan, beste ekoizpen etxe batzuentzat, ezta? Bai. Komunikazio digitala, imaginatu nahi zer dan, baina umen casting eta coachinga. Hori dator, un otoño sin Berlinen, izan genuen Lier Quesada, 7 urteko umea, eta guk ez genekien zelan egiten zen lan umeekin. Eta orduan lan egin nuen Naiara Carmonarekin, eta bera izan zen coacha. Coacha da entrenatzailea bezala, umeena. Eta orduan sortu genuen metodo berezi bat umeak disfrutatzeko. Eta jokuen bitartez, azaltzen genion gidoia zer zen. Orduan, esan beharrean, ikasi lerro hauek zuretzean, egiten genuen, eta Junek hau esaten medizuzuk, zer esango zenuke. Eta orduan, umeak esaten zuen bere hitzekin, gidoia eta ez zer. Eta esperientzia izan zen, oso aberazgarria, eta orduan, zeukaten olako joku bat, partxiz edo okan moduko bat, eta orduan botaten zuten dadoa, eta umeak zenbatzen zuen eta jausten zen eszena batean. Eta orduan egiten zuten eszena hori, baina beti gidoi gabe, eta gero Naiara etortzen zen nigana, eta esaten duzten begira, umeak esan du, hau, eta orduan nik aldatzen nuen gidoia. Eta hortik... Alderantzizko prozesu bat nola bite esaten orduan, bere egokitu beharrean zuen gidoira, gidoia bere egoerara, bere berbetara egokitzen. Bai, orduan nire gidoia zen oinarri bat, eta beraiek egiten zuten, umetu, edo ez dakiz lan esan, ez? Eta azkenean dauz esaldi batzuk oso politak pelikulan, nik inoz ez neusenak idatziko. Ez tekot gaitasun hori, ez? Eta bereak direz. Eta hortik abiatuta, gero jarri zen kontaktuan gurekin errementari pelikulakoak, eta galdetu eskuenia beraik ere umeak zituztela pelikula, eta nola egin genuen. Eta orduan horraz ginen eta egin genuen castingetik bide berri hau sortu. Eta orduan castingak ziren jokuak. Baina castinga orduan bideratu zenuten, zuen ardura nola bide esatarren izan zen, izan ziren gaztetxoak. Umeak bakarrik, bai. Umeak, bai, nagusien nahia beste... Beste kontu bada. Bai, beste kontu bada. Beste kontu espargarri, ezta? Bai, ez, eta badaude hor, enpresak hori egiten dutenak eta. Baina umeena bai iruditzen dazku gauza bat asko zaindu behar dana eta modu berezi batean egin behar dana. Eta askotan egiten da nagusientzako bezalako casting bat umeentzako, baina... Jo, eta nik ikusi dudazan pelikula gehienetan, umeen berbak, normalan, aur bat ikusten duzu pelikulan, eta berba egiten dau, castellanos nik baino asko zabeto. Ja. Ese no habla sin su vida, vamos, ni por el forro, ez? Zuma bihar pentsatu izan dugun hori, ez da? Bai. Hori. Eta orduan zuek hori aldatu duzu. Horti da, eta orduan egiten dugu gure pelikuletan, eta bai eskatzen badozkue, beste batzuentzat. Bueno, baina umezaleak izango zaria. Zan nahi dut, nik hasieran gaina pentsatzen eban, galdetuko dutzat, umezaleak izan beharko zari, umen munduan apurtxoa, zerbitzu hori eskaintzeko, bitxia iruditu jatan. Ez hainbeste. Maite dugu benetako tasun hori. Eta nik uste dut horretan garela, bai Naiara eta ni oso zorrotzak. Inguruen dauen inor baino zorrotzagoak. Naturalidade hori bermatzen. Bai. Eta umeen kasuan, askotan emoten dugu ume bat dekozulako pantailan egiten duena ondo dagoela, umea dalako. Eta guretzako ez da nahikoa. Orduan, eta badakigu ume batzuk, gutxi batzuk lortu dezaketela kriston gauza ederrak egitea. Eta horregatik egiten dugu hori, ez umeak maite dugu zelako. Baina badagoelako 200 umetik bat dela berezia. Ez dira aktoreak, dira beste gauza bat, dira umeak. Baina orduan edozein umek balio dago aktore izateko? Ez. Baina ez dira aktoreak izango ere ez. Gurekin lan egin eta gero ez dira aktoreak. Guk erakusten digu nola egin pelikularako beharrezkoa dana. Baina ez dut uste, Lierrek esan duzkune pelikula maituta zer aktorea izango zen, eta esan ez. Eta oine haukin dugu zenak nora pelikulan bai ez dut uste izango direnik aktoreak. Baina pelikulan ikusten duzut ez zer dira aktoreak ez dira benetako umeak. Eta hori oso...
komunikazio digitalaz eta umekaz egiten duzu lanaz gain, badau beste ikastaro bitxi bat, bitxi egin jatan niri, bai lipdapen inguruan begiten duzu ez, eta, holako kontu pilo bat daukazu ez eskuartean, baina badago bat, niri bitxi egin jatan, hemetik apuntatuta daukar gainera, zure mugikorra ezagutzeko ikastaro. Eta esan eban, ze demonio dauka honek zer ikusirik zinema munduagaz. Askotan zinema mundua ez da egunerokoan biziro egiten laguntzen dotzuna, ez? Normalean zinema egiteak ez dotzu dirurik emoten, orduen egiten dugu danetarik. Eta ni hasi nintzenean ekoiztetxarekin ni bakarrik nengoenean, ni hasi nintzen ikastaroak ematen. Eta ez dakit zelan, ikastaro batek eroaten dutzu beste batera, eta zinen lanean emakumeen jabetza eskolekin. Eta hor, guk aurkezten genituen gure ikastaroak, eta gero jartzen genuen ohartxo bat, eta esaten genuen. Eta zerbait berezia behar baduzu, deitu eta ikusiko dugu ikastaro hori sortu dezakegun. Eta mugikorren ikastaroa, holako ikastaro bat izen zen. Orduan, deitu dozkuen ez dakitze kulturetzetik izen zen, gaina leku desberdinetan egon dugu. Eta esaten dozkuen orain, mugikor berriekin, WhatsAppa, argazkiak, ez dakiz badaude emakume nagusiak, daukatenak erraminta, eta ez dakitena zelan erabili. Eta orduan joaten ginen gu, eta sortzen genituen beraiekin WhatsApp taldeak, argazkiak egin, eta azkenengo proiektu txikia zen, bideotxo bat egin eta muntatu mugikorrarekin. Eta oso ondo joan zen, gainera. Eta errepikatu egin izen dugu, Norberaren pelikulatxoa sortzea zen, azken helburua, ez? Azken helburua. Mugikorragaz. Nire amari asaldu behar badutzazu pelikula zelan egin mugikorragaz, ez da. Ostot galdu egingo jatzula. Seguramente lehenengo lezinua. Azkenean lortzen ginen, eta oso polite zen, pertsona batentzat gauza handia izan alda WhatsAppeko talde bat sortzea. Edo argazki batzuk ataratzea eta bideo dei bat egitea. Eta tresna hori ondo erabiltzea. Eta hori, azkenean gauza txikiek emoten euria, ez dakiz zer, baina balio handiko gauza tirez. Orokorrean bai behintzat ikusentzunezkoen ikuspuntutik, aprobetxatzen ez dugu zen baliabide asko daukaguz gaur egun eskura, mugikorra esatearren? Ez dakit. Azkenean baina ez dugu denporarik bez. Azkenean hainbeste gauza dauz, nik uste bizi garela gizarte baten dena dela eskaintza eta hori bebai arazo bat da, ez? Nik ez dakit zer aukeratu. Nik mugikorra erabiltzen dut bi gauzatarako azkenean bebai, orduen. Eta eskura dagozan baliabidez berbetan gabizela, badago baliabide bat eskura daukazun azuk, eta dela zure herria, Zornotza. Inspirazio iturri berabili izan duzuna, ez da? Bai. Zornotza deko bere baitan izakera asko, ez? Eta lehenengo filmean behar izan eguen herri mota bat, eta nire jaioterrian aurkitu nuen. Eta bingoan behar izan dut beste bat, eta bertan aurkitu dut ere, bai. Eta Zornotzan grabatu zenduan, Un otoño sin Berlin, praktikamente osorikan grabatu zenduan, ez? Bai, bi eszenak enduta grabatu genituenako hemen Bilbon, dana grabatu ginen Zornotzan. Por cierto, Zornotzaz ari garela. Oindela 8-9 bat urte edo ez nago ziur, zinekluba sortu zenduan. Bai. Jarraitzen duzu horregaz? Bai. Jarraitzen duzu. Kine zinekluba. Oso. Eta Un otoño sin Berlinek sariren bat be jaso eban, tartan iren eskolarri be, basari potolo bat emon eutzien. Ez dakit horrek indarrak emoten dauzen lanean jarraitzeko, agian film luzeetan zentratzeko, zelan ikusten duzu? Ez dakit, azkenean ez dakizu. Beste bat izango bazan filmearen ibilbidea beste leku baten egongo nintzen orain. Ez dakit, nik uste behin luzemetrai bat eginda, nik uste, nire kasuan behintzat asmoa beti izan da beste bat egitea. Ez da izen laburmetrai bat egitea edo ez dut erabaki behar izan. Asmoa hori izan da bigarren bat egitea. Eta gero agian erdibidean sortzen dira aukera beste gauza batzuk egiteko, baina asmo orokorra bai izen zen beste luzemetrai bat egitea. Eta Un otoño sin Berlinek balio izan zuen nire ustez niri, neure burua kokatzeko, ez? Eta jakiteko gitzi gora bera non nagoen ni, ez? Industria honetan edo zinemaren munduan eta jakiteko begira badaukazu
zure txokoa, eta hori da, ez? Orduan, bai, eta gero hori Ireneren saria, bai, eta gero jaialdietan egon izena, ikuslea pelikularekin pozik egon izena, eta hori dana oso posgarrie da, ez? Eta bai laguntzen dut, zuzatzen duzu, bueno, behin ondo egin neuen lan hori, ez? Eta hain luzea egiten danez bidea hurrengo filmera arte, batzutan aztuten dozu, ez? Eta azten duzu, zelan egin ginun, ez? Baina bai, nietzat izan zen, Bueno, haupadatxo bat bentsat, ez da? Imaginatzen dut izango da. Bai, bueno, gero pentsatzen duzu errezagoa izango dela bigarna egitea eta zentzu askotan ez da hain erraza. Eta igual norbere buruari, ez da kanpotik edo norbere buruari, baina gehiago exigituko dutzazu, agian, ez dakite? Bai, a ber, nire kasu ni asko aldatu naz, oingo 5 urte izan diez lehenengo pelikulati bigarren pelikulara, eta beste pelikula zuzendu nebenean haukin uzen 29 urte. Eta ezakit beste ardura batzuk bizitzan. Ez dakit, nietzako munduan egonan zan gauzarik garrantzitsuena zan pelikula hori momentu horretan. Eta zuzendu dutenean Nora, nire bizitzako gautza garrantzitsuena esan hori. Eta horrek asko laguntzen du dana ulertzen. Eta egiten duzu pelikula beste leku batetik, eta bai zara exigenteagoa eta zorrotzagoa gauza batzuekin, ikasi dozulako ze gauzak diren garrantzitsuak zure sinema horretan, baina bai nik zuzendu dut asko zere lasaiago, eta pasatu dut oso ondo, eta indot barre asko. Eta hori lehenengo pelikularekin esan gertatu, ez? Lehenengo pelikula nientzak izan zen kalbario bat, ez? Eta bingoa izan da gauza bat, behitu, gauza egin behar dugu, hau. Osa, bideaz disfrutatzen ikasi dozu, nora grabatzen. Bai. Por cierto, no se estrenatu behar da, ja grabatzeari utzi dituzue, amaitu duzue? Bai. No zurrengo zinemaldian, ez dakizu? Ez dakigu. Ezin dozu, ez dakigu. Bueno, nora ari garela, edabide batzuek behintzat, komedia femeninatzat hartu dabe. Femenina, feminista, zer da Nora? Ez dakit komedia bat izango dan bez, orduen. Ez, bada oso nire ustez da bizitzako momentu txikiak asko baloratzen dugu zen pelikula bat, eta oso ederra da. Oin hasi gara muntaketa lanekin, eta ez dakit zer izango dan pelikula feminista bat edo emakumena edo, bueno, azkenean hori pizkat lelokeria da, ez? Etiketa bat da, ez, azkenean. Bai, ez, nik uste dut izango da, pelikula ulertzen duen antzat zein dan horren atzetik dauen asmoa, izango da oso pelikula berezia. Ze pelikula gitzi jartzen dute intentzioa hor. Ez dakit, oso zaila da niretzat azaltzen, ez? Baina gaur adibidez, pelikulan aukin dugu ohore handi bat bizi izan dut, Hector Alterio aktoreak egin du Aitite Nikolasen papera, ez? Eta gaur egon gara bere eszena bat montatzen, eta eszenaren bukaeran begiratzen ditu 2 ume. Eta begirada horrek bakarrik merezi izan dugu ibilbide guzti hau. 5 urte horretarako, ez? Eta ikusten duzu bere begietan, eta esaten duzu, honegatik nik egiten duzu zinema. Eta hori ulertzen duenak, edo dekonak sensibilidade hori disfrutatuko dugu asko pelikula, zeolako momentutxoak egongo dira, ez? Orduan ez dakiz zer izango dan. Uste dut aukingo duela nortasun hori, eta izango da mota horretako filme bat. Bueno, ikusi barko. Ez dauzkuzu esan zer izangoan zehatzen behatz, ez dauzkuzu esan noiz estreinatu behar duzuen, baina badakiguna da, Nora amaituta dagoela, muntatzen ari zariela, eta beraz, adi egon berko dugu, Lara, eskerrik asko. Bai, gure artean izateagaitik, eta txapeko kolaboratzaile izateagaitik. Ez dakienak be, hortxe be, izango dagoela zenetari. Nire iritzi artikula. Bueno, eskerrik asko, elkar irakurri eta ikusiko dugu. Eskerrik asko. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.